Eta karo, gure helburua izan zen berrirakurtzea. Bere ideia guzti horiek batzuk balio dutelako, beste batzuk ez, baina 100 urte geroago nun dauden, ez? Eta batez ere konturatu gara, 45 urtetik berakuak, hor hutsune transmisioan dagoela, eta gure helburua da pixkat divulgatzea eta bere altxor intelektuala proposatzea. Da gero, bakoitzak hartuko du nahi duen bidea eta noraino iritsi nahi duen da zertako tala, baina gutxienez burua eragin, astindu. Hori da gure helburua, besteria da. Ez zuen esaten, baina pensatzen zuen, gure kalamitatea da guk ez garela konturatzen hortaz. Guk ez dugu gure barrura sartua, euskarak ez dugu hori guztia barrura sartua, besteek sartua dutena. Alegia, renazimentotik honakoa, mundu modernoa euskarak ez du egin, euskaldunek ez dute inkorporatu hizkuntzara eta besteek egin dute. Hortan, 400 urteko dekalaj bat dago, gure eta besteen artean, eta ez gara konturatzen. Eta hori da, gure... Ezin da salbatu. Bai, salba liteke baldin eta kontura bazintez hortaz. Oso horreza da, esaten duzu, beste egin, bai, oso, zuk hartzen duzu inglesa edo frantzesa, eta esaten duzu, zenbat hitz erabiltzen dute hauek. Masmedietako izkeran. Eta oso horreza da, ateratzea, erabilko dituzte, eman dezagun, 10.000. Arzazu euskal komunikabilitakoa eta 500. Aldea da ikaragarria. Eta ez gara konturatzen gu hortaz. Ez gara ezertaz konturatzen. Orduan, nola da, Wittgensteinek zioen frase hura. Wittgensteinek filosofo austriakoa zioen, etorriko zegurura. Nire hizkuntzaren mugak, nire munduaren mugak dira. Hain zuzen hori. Eta horrek adibide ematen dizu, noraino iritsi zaitezken zure hizkuntzakin. Herria da, herri hontan txikitasun komplejo handia dauzkagula. Hizkuntzak, euskerak sekulako potentzialidadea dauka. Aztertzen bali da sustraiak etola, filosofian adibidez, da osasun posible izugarri. Beste gauza bat ez ditugula ezagutzen. Alperra gehalako edo nahi esuna ez. Baina bera prozesatzen zen Europa konfederal moduko bat, herrien Europa bat, bere garaian hemen asko erabiltzen datola, eta horrek erantzungo lioke gauza askori, ez? Problemak eta produktibitatea aldetik adibidez, askoz ere efizienteagoak eta eraginkorragoak izango lirateke estatu horiek. Eta hori da Europa daukan erronka bat, oainik ere bere definizioa ez duela egin, eta Federikok askotan aipatezun. Europan bi familia edo bi eredu daude, bata germanikoa, iparraldeko herriak, eta beste bat frantsesa. Eta frantsesa da zentralista, jakobinoa, eta ondorioak ere hori dira, hizkuntzak debekatzeraino iristen diela. Oain dela gutxi irakurtzen duen, Ipar Katalunian, udaletxe batutako plenoan, katalana debekatu indutela. Desatezu, horri demokrazia ditzen balin bazaio, nerekin mesedez ez ezatela kontatu. Eta horrela adibide pilo bat daude. Orduan, kolonizazioak esan nahi du, euskalduna tratatu dela, atzeratu, anakroniko, entzefaloaren falta dun, eta bar. Eta hori euskaldunak bereganatu egin du, naturalizatu egin du. Eta orain konportatzen da, portatzen da, bera, portatzen da konkistadoreak eta kolonizadoreak sartu dion birusarekin. Birusaia barruan dauka, eta ja ez duzu behar inolako. Eibarkoa daukana da, nahiko osoa dela alde hortatik dokumentala proiektatzeaz gain, eta liburuaren zertzela batzuk eman, eta bere bizitzari buruz batez ere gazteen gana iristeko. Eta gero saiatu gara pixkat Federikoren irakurketa bat itxia Eibartik begiratuta. Nimo dekit Eibarko jendea oso berea dela, edo garela. Eta orduan, aipamen batzuk Eibarrekin lotura dutenak, ez Computer Shocken agertzen dena, Juan San Martín euskaltzen nahi bizela berakin, eta orduan badaude hor beren arteko harreman batzuk, eta saiatuko gara pixkat tokiko ikutua emoten, ez? Osa, hitzaldi guztiak diferentea dira. Ez dugu errepikatzen beti berdina, ez?